Nei pertsona honek esan zian behin, Iñaki zea, Bartzelonak fitxatu zaitu. Eta etzan egia izan. Bueno, erdizka, Iñaki izan nintzen, baina ez gintuen Bartzelonak fitxatu, Sevillak fitxatu gintuen. Eta 5 urte eder eman genituenan. Ez zian euskeraz esan, hartan, baina gaur, euskeraz entzungo dugu bere bakarrizketa. Oskar Terol. Apa, Terol! Kontuz kolak haua. Haupai, beno. Denok badakigu Euskararen munduan bi tipologia ditugula. Ezta? Lehendabizi, Euskaldun Zarra. Euskaldun Zarraren familiak beti etxein du euskaraz. Ada niebatik orain arte. Eta gero Euskaldun Berria dago. Euskaldun Berriaren familiak normalian ez daki euskara, baina berak, Euskaldun Berriak, pixkanaka, euskaltegietan, esfortzua handiarekin, euskitzeri entzutean, ikasi du. Bai, oso merito handia dauka Euskaldun Berriak. Bai, bi tipologia ditugu, ezta? Zuek, Euskaldun Zaharra zeat, ez? Zaharrak, bai. Ez, badago beste bat, hirugarrena. Ni naiz. Bai, ni naiz Euskaldun txarra. Ez zaharra, ez txarra. Zer da hori? Ba, nik ez dakit ondo euskeraz. Ikusten da. 4-5 hitz apenas, baina azentu hona daukat. Hori, bainua, bai. Eta Google Traductor. Trampa beti egiten dut. Ez da zaila Euskaldun txarra izatea. Ez da zaila. Adibidez, junden hastian, nintzen frontoira, eskupilota partia bat ikustea, oso zaila naiz, oso zaila. Eta nire ondoan zegoen Andoni, no, ez. Zegoen, gizon bat, morrosko, frontoia morrosko. Eta partia bitartean, esan zidan, partia, hola, Euskaldun Berri izan banitz, esango duke, bai oso ona, gizona, eskerrik asko nirekin mintza praktika egitea. Nire izena Oskar Donostikua naiz. Hemendita aurrera euskeraz hitz egingo dugu elkarrekin. Baizea. Euskaldun txarra naiz, nire eta horrea. Zanio, bai oso ona partia, hau bai, vamos teko, Ya balie. 5 minutu pasa, eta gizonak esan zidan. Gutxi gora bera. Ez nuen ulertu ezer. Zero. Baina ni Euskaldun txarra naiz, bete horrea. Karo kruza, bai ala ez. Bai, etzera baki nuen. Eta bai, noski ez dudarik gabe, la hostia, bai. Partida amaitzean, gizonak eskoa poltsiakon sartu, atera zuen fajo bilete bat eta eman zizkian 5.000 euro. Aimarrak ematen du oraindik ela hostia! Apostu bat irabazi nuen nahi gabe. Hankak dardaka nabil oraindik la hostia. Euskaldun txarra izatea horrelakoa da, Siempre al límite. Bihar, jungo naiz berriro frontera. Ea, sorte ona dudan, eskerrik asko.